Hau izan zen aukera bat Ulmak bere lanpostuetan ataren aurreko gabonak inguruan eta nik ez dokan amorik lan ez aldaketako, nire oso guztela nire Ulmak forjan. Baina holako aukera bat ikusi nahi denean, zanen, ostra, ba, beste proiektu baten parte hartzeko, gainera, ba, kopera zinuan, ba, pentsa hoxeten oso interesantia nire bizitza pertsonalerako. Ta, hortika aparte, ikusitia Ulmak zelako respaldua jaten dutzun, bizkarrak ondo gordeta zoia zela, eta munduki demoko talde batekin, hanbe proiektu bat sendo batera, eta ikusitia ba, lan talde un batekin, ba, dudarik nire benuki. Bueno, mundukiren txako oso importantia dira kooperatiba. Azkenean, bueno, oinarri, mundukideko oinarrietako bat dira, eta Ulmarekin sinatu dugune txarmen honekin egiten duguna da Ulmarekin dauko harreman berezi hau berrestea, ez? Ja da, bigarren txarmena sinatzen duguna gai honen inguruan, eta honen bitartez Ulmako bazkide bat, etorriko da gure, oza, mundukideko Brasilgo programara bi urtez lan egitera. Posatuketan dagoena da, Ulmako langile bat mundukiderekin kooperante gisa joango dela. Baina gainera baldintza oso zehaz batzutan eta gero beti beba bueltaiteko asmoekin. Azkenean beti eduki izan dugu gogua halako gauza bat iteko eta zelabait eragiteko. Eta mundukideri esker, ba, bidea topau geben eta azkenean danontzako ona dan akordio batera jo gara.